Ama erosketak egiten, aita lanean. Aita! Aita non dago? Lanean. Matxo erosketak egiten. Pau dago patioan. Jun nahi dezu patiora? Bai? Ganizu? Martin zudupe etorri da? Kaixo Martin. Eta nun dago, Kaixo Martin? Eta etorri alda naia imizkoz. Kaixo naia. Eloi ondo eseri mesedez, mila esker. Mikel? Torri da Mikel? Nun dago Mikel? Hemen, hemen. Kaixo Mikel. Oso ondo. Eta etorri da Martin Pascual? Nun dago Martin Pascual? Nun dago Martin Pascual? Kaixo Martin. Egunon. Eta etorri alda Martin Andres? Ez, nun dago Martin Andres? Hor aldago Martin Andres? Ez, han, hor dago Martin Andres, hor. Kaixo Martin Andres. Eta etorri alda Olivia? Hor, oso ondo, Olivia hor dago. Eta etorri alda, Ane? Valenti? Oso ondo hemen, oso ondo. Eta etorri alda Telmo? Nun dago Telmo? Kaixo, Telmo, egunon? Gaur noren urte betetzea da? Nork egin ditu 2 urte? Ui! Josi? Josi etorri da? Sekarri dezu? Pastela? Bai, eta nork egin du pastela? Zuk, Martin? Aitatxok? Aitatxok egin du pastela? Edo amatxok? Nork egin du? Nork egin du, Martin? Ui, Telmo? Aitatxok? Bai! Telmok 2 urte bete ditu. Eta abestuko diogu denok. Abestuko diogu denok. Zoriona zuri. Fuerte, Telmo. Oso ondo, Telmo. Fuerte. Oso ondo, Telmo. Venga, bestea. Oso ondo. Ja. Kilo zorion dizugu eskaintzen, beste urte berri bat duzulako hasten.
duzun betetzen, zergatik ez ditu guk txalokako enbatzen. Bat eta bi! Txalo bera bat, ediput! Telmo, Telmo, Telmo! Venga, fuerte, fuerte, Telmo! Push! Ondo, beste bat! Besteare, venga, push! Fuerte! Fuerte! Venga, indartxu! Bat, trikiru! Txalo bera! Bueno, orain... Teo, eseri. Bai, iritsiko zaizuria zuri ere, bai. Zera, azterretan zera bestu darrez, Bai, jandu, nik ikusiet. Ba, bideoan behiratu beharko nuke. Banoa, txuko ba. Txuko duzu pixkat. Txoen, Mikel, txoen. Ainoa, lasai. Mikel, Arraizuz banatzen. Arraizutxin batezu. Odei. ez izu eman Martin. Ze nahi dezu janzu? Bizkotxoa jana izu? Zuk bizkotxoa Ainoa? Ainoak ez du... Eta Martinik eseri naraziren ondoan. Bezala ez dut emango. Hemen, Nicolás. Chocolate emango. Baina honek badauko esku? Nicolás? Nicolás maitia goxua da? Hau. Jon, goxua da? Nik ere bai. Baina jan. Pau, goxua da?